Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, 2025ko ohiko deialdiaren bigarren ariketa A egingo dugu. Bigarren ariketa izan da betikoa, eztabaida. Bai, sistemaren eztabaida parametroaren arabera. Bai, baina gero galderak desberdinak izan dira eta batzuei kostatu egin zaie. Orduan egingo dugu. Hasiera da betikoa. Orduan eztabaida egingo dugu. Egiteko hori, bai, koefizientearen matrizearen determinantea egingo dugu. Hemen dago, prestatuta. Hau, egiten badugu, ematen da, -3 alfa berri, gehi 6 alfa -3. Gogoratu, bai, begiratzen ari gara, abea noiz den 0. Desberdin 0 bada, sistema bateragarri determinatua izango da, einagatik. Orduan, hau, egin aldugu edo bigarren mailako formula, edo ikusi algara, hau dela hau, nabarmen identitate bat, bai, eta orduan hemendik aterako dugu ja alfa berdin bat denean. Parametro bat baino ez dago. Bai, orduan beti bezala alfa desberdin bat denean eindea izango da 3, bai, Roche-Frobeniusen teorema, orduan eindea zabaldua ere izango da 3, eta n X, Y eta Z ere da 3. Eta horregatik, sistema bateragarri determinatua. Hori zer da? A apartatuan agertzen dena. Soluzio bakarra, ze parametrorekin? Alfa desberdin bat denean, soluzio bakarra izango da. Bai? Orain, aztertuko dugu zer gertatuko den, alfa berdin bat denean. Horretarako, hoberena da aldatzea alfa. Hemen, sistema idazten badugu lehen berriro, alfa batekin, ikusiko dugu, ezer egin barik, lehenengo biak berdinak direla. Orduan bata soberan dago. Horrela geratzen da sistema, bai? Eta orduan hau soberan dago. Eina ja ez da izango 3. Bai? Aurkitu aldugu beste eina minor bat, bi ordenako minor bat, bai? Bat, minus bi, eta bat, eta hau desberdin 0 denez, eindea izango da 2. Ados? Eindea zabaldua ja ez da posible izatea 3, orduan eindea zabaldua ere 2 izango da, eta txikiago n 3 dela n. Hemen ez dut jarri 3, ez dut jarri n eta jarri dut 3. Ados, orduan, Roche-Frobeniusen dio, bai, teoremarek dio, einak berdinak badira bateragarria dela, baina n handiago bada, edo eina txikiago n bada, indeterminatua izango da. Zer da sistema bateragarri indeterminatua? Soluzioa duena, baina infinito soluzioa duena. Orduan, C apartatuan agertzen dena. Soluzio bat baino gehiago. Eta hemen agertzen da, noiz da batera ezina, noiz ez dauka soluziorik. Pues ez da existitzen, porque parametro bat baino ez dago, balio bat baino ez dago. Alfa berdin bat denean indeterminatua izango da. Desberdina, determinatua. Orduan hemen kokatu behar dugu, ez dago baliorik batera ezina esateko, bai, sistema batera ezina izateko. Hori izango da B apartatuaren erantzuna. Eta C apartatua, hemen daukagu, alfa berdin bat denean, bai? Eta gero eskatzen da bi soluzio. Bai, hemen ere arazoak egon ziren. Bai? Normalean,
Claro, adierazten ditugu infinita soluzioak. Bai, nola? Pues hartuko dugu sistema hau, bai, hemen egingo dugu adibidez kenketa z kentzeko, bai, orduan bat minus bi iru isa, bai, minus bi minus bat minus iru i, z ken z fuera, eta hemen berriro iru. Bai, bakantzen badugu hemen x, geratzen da, eta jasati iru egiten, no? Hau, simplifikatu aldugu, geratzen da, bat gehi. Bai, ordezkatu aldugu hemen adibidez, bai, eta geratzen da, bat gehi, minus bi, bai, gehi z, berdin bat. Eta orduan, geratzen da, z berdin i. Eta horrela guk egiten duguna normalean da, bale, ba, z izango da lambda, edo i izango da lambda. Eta orduan hemen da, bat gehi lambda, i lambda, eta z parkatu, lambda. Bale, hau dira infinita soluzioak. Baina eskatzen dira bi soluzio zehaztuta, konkretuak. Bai? Horretarako, eta batzuk utzi zuten hau, eta utzarto dago, bai? Atera behar dugu balioak, eman behar diogu balioak parametroari. Orduan, adibidez, lambda 0 denean, soluzio bat daukagu, bat, 0 eta 0. Bai? Hau da, isa bat gehiago. Eta hemen kokatzen badugu bat eta bat, pues hemen bi, eta hemen aterako dira bi balioak. Bai? Infinita daude, baina bi jarri behar ditugu. Ados? Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.